Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon guztioi eta ongi etorriak Xaloa telebistara, egunez egun Iruin herriko txaketa zaratak saioan gaituzue. Gaur azaroak 17 osteguna dugu, beraz geroz eta gertuago asteburu. Ezta Maria, arratsaldeon zuri ere. Hori da, Larraitz bai arratsaldeon. Bai, ja lan egun bakarra geratzen zaigu eta nabaritzen da hemen, ez? Animoa ere igo dela, beraz pozik gaur Xaloan. Zer dugu gaur elkarrizketen tartean? Gaurko gure lehenengo gonbidatua Uxue Buñuales da. Just People izeneko dokumentala egin du berak beste kide batzuen artean, Greziako errefuxiatuen inguruko dokumentala. Duela hilabete pare bat aurkeztu zuten Iruñan eta hortik dabiltza ere promozioan eta oso dokumental interesgarria. Osongi, eta beste alde batetik ere, beste dokumental baten inguruan hitz eginen dugu, baina hori gure lurraldeari dagokiona, izan ere egurraren inguruan, zuraren inguruan dokumental bat egin zuen Mari Jose Barriolak Gutik Zura izenekoa. Dokumental hori ere zatitxo bat ikusteko aukera izanen dugu elkarrizketa bukatzen denean, eta egia esan oso interesgarria egileak ere kontatu diguna, izan ere askotan oso ez ezaguna zaigu egurra, eta gure lanbideekiko sekulako lotura izan du betianik, naiz eta batzu ja galdu diren lanbide batzu, baina beti oso errotua egon den lehen gaia izan da egurra, ez, Euskal Herrian. Interesgarria hori ere, bi dokumental oso ezberdin gaurkoan. Uxuek gainera dokumentalaz hitz egiteaz gain bere esperientziaz ere hitz egin digu, ez? Grezian beti ere esperientzia nahiko horrak izaten dira, errefuxiatuen ingurukoak, baina oso neska atsegina eta oso ongi kontatu diguan bizitakoa, beraz. Elkarrizketen ondotik hori beti bezala, saretik atala izango dugu, ostegunero bezala. Gaurkoan ez dakit talde hau entzungo zenuen, Larraitz. Willis Drummond Baionako taldearen bigarren bideoklipa, ez dakit zenbat garrena den, baina bideoklip berria estrenatu dute aste honetan. Joan ikustera abestiarekin eginekoa, beraz hori ikusteko aukera izango dugu gaurkoan. Baina hori baino lehen, beti bezala, efemerideak. Alakran atunontzia mintzagai gure lehenengo efemeridean, izan ere 2009 urtean Alakran atunontzia eta bertako marinelak askatu egin zituzten 47 eguneko bahiketaren ondoren. Eta 1988 urteko azaroaren 17an Zinema Paradiso filma estreinatu zen Josep Tornatorek zuzendua. Hortxe daukagu gaineran filmaren une bat irudian. 1989an Sleepy Hollow filma estreinatu zen ere, gaur bezalako egun batean, Tim Burtonek zuzendua. Eta konta iguzu Aitziber zeintzuk diren gaurko lerroburu nagusiak? Arratsaldeon Maria, arratsaldeon Larraitz, abexe dira gaurko egunak utzizkigun lerroburu nagusiak. Albisteekin hasteko gorpuzkiak atera dituzte jada Iruñeko erorien monumentutik. Eta honekin lotuta, gaur goizean Joseba Siron Iruñeko alkateak erorien monumentuaren kriptako hilerriaren itxierari buruz solastu da hedabideen aurrean. Bertzalde, Altsasuko auzian bada berririk, beste gazte bat kartzeleratu du auzitegi nazionalak. Astelenean atxilotu ez zuten eta epaiarengana bere borondatez joan ziren 2 pertsonetako bat da atxilotua. 7 dira beraz, espetxeratutakoak. Eta politika kontuekin jarraituz Espainiako militarrak Leitzan, Larraun eta Lekunberrin barna ibili dira. Iruñeko udaletxeak gaztetxea ixtearen erabakia kritikatu du bertako gazte asanbladak. Eta ekonomian, ELA eta LA sindikatuek ezkutuko finantziazioa ikusten dute 2017ko aurrekontuetan. Eta Miguel Laparra eskubide sozialetako lehendakariordeak azaldu du, babestutako enplegu sozialaren 80% gutxienez, bermatutako errenta jasotzen duten pertsona kontratatzeko izango dela. Eta albisteekin bukatzeko, herrigorak 14.000 saski inguru saldu ditu Nafarroako produktuekin.
eskerrik asko Aitziber, guazen besterik gabe egunkarietako titularrak errepasatzera, Larra Itsasiko da, ezta? Hori da, Maria, egunero bezala, lehenengoa Diario Navarra izanen dugu. Lerroburu nagusian politika kontuak ditugu protagonista, izan ere Koldo Martinezek, Guardia Zibila eta PP, alderdia Nafarroatik joatea nahi duela esan, eta gero barkamena eskatu du. Bozeramaile abertzaleak parlamentuan esan zituen hitz hauek eta gero Twitterrean barkamena eskatu zuen. Hori lerroburu nagusian gaurko Diario Navarra egunkarian, argazki nagusiari dagokionez, hortxe ikusi dezakegu sekulako garraio bat, izan ere rutarik gabe, megakonboi bat Nafarroan ibili da gaur gauean, antza denez Nafarroako gobernuaren baimenik gabe Pasaiatik atera eta Zangotza aldera atera da gaur atzoko gauean, 84 metro ditu, eta gaurko argazki handi horretan ikusi dezakegu Pasaiatik atera zen unean, eta Pasaiako hainbat herritar gerturatu ziren kamioi handi hau ikustera. Diario de Noticiaseko azalean gaur, lerroburu nagusian Nafar gobernuak Montejurrako dokumentuak desklasifikatzeko eskatu dio Rajoyren gobernuari. Parlamentuko talde guztiek, PPN salbu, 1976ko gertakariekin erlazioa duten dokumentuetara sartu ahal izatea eskatu dute. Eta azalaren ezkerreko irudi horretan, Erorien monumentuko kriptaren barne ikuspegia daukagu gaurkoan, ateratako lehenengo gorpuzkiekin eta, hortxe ikus daitezke, eta titularrean irakur daiteken bezala, Erorien monumentua molarik eta sanjurjorik gabe. Goizaldean hasi dira lanak eta datozen orduetan bukatuko dituzte, Arantzadi elkarteko kideak arituko dira desobiratze lanetan, Pako Etxeberria buru dutela. Eta bestelako gai batzuk dauzkagu gaurko Gara egunkariko azalean, lerroburu nagusiari dagokionez, bolo-bolo dabilen gaia gaurkoan ere, 3 aldiz epaitegira joan eta gero, beste altxasuar bat kartzelara bidali dute. Operazioak 7 kartzelaratu utzi ditu, baldintzari gabe, fidantzari gabe eta akusazio oso larriekin. Guardia Zibilak argazki artxiboetan identifikatu omen ditu orain arte atxilotutako guztiak. Hori lerroburu nagusiari dagokionez eta argazki nagusian gaurkoan albiste on bat, izan ere Norvegiako artzai baten eskuetan munduko gaztarik onena ikusteko aukera izan dugu. Donostian banatu zen sari hori, egunkarian aipatzen digutenaren arabera oso hunkituta hartu zuen saria Gunnar Wagen artzaiak, norvegiarrak, eta garaia ateratzen gazta, Kraftkar izena duen gazta urdin bat da, eta beraz, xalatik zorionak, norvegiar artzai honi. Pentsatzen dut oso pozik egonen dela, ez? Horrelako sari bat irabazi ondoren. Irudian behintzat badirudi bai. Bai. Eta guazen aurrera berria egunkariarekin. Letra potoloetan gaur, Baionako kartzelan preso bat hilik topatu dute bere ziegan aurtengo 3. Bere buruaz beste egin du, bere ziegan urkatuta topatu zuten igandean, espetxean 3 egun zeramatzala. Beste 2 preso hil ziren maiatzean kartzela berean ere, batek bere burua urkatu zuen, bestea sustantzia batzuk hartuta hil zela esan zuten iturri ofizialek. Beheko argazkian gaur, atzo Martin Ugalde foroan eginiko mahai ingurua ageri zaigu, bertako irudi bat, etorkizunerako erroak botatzen, hala dio lerroburuak, berriki argitaratu den Nafarroa orain ala inoiz ez liburua hizpide hartuta, azkeneko urteetan Nafarroako politikan izan den aldaketa aztertu zuten, Euskal Herria Bilduko Bakartxo Ruizek, Gero Abaiko Unai Ugaldek, Ezkerrako Joseba Ezeolazak eta Ahalduguko Inigo Paskualek. Gainera, eztabaida gidatzen, Jose Arrasenar eta Jon Orzaiz liburuaren egileak eta berriako kazetariak izan ziren. Eta Euskal Herria Irratiko lagunen agerkariari dagokionez, albiste gehiago azpimarratzekoak,
Batetik Iruñeko udalak Alde Zaharreko gaztetxea ustea kritikatu du bertako gazte asanbladak. Eta baztango gaiak ere mintzagai agerkarian, izan ere Arauztegi eta Gero Zer plataformak hitzaldia eskainiko du Katakraken azaroaren 21ean izanen da arratsaldeko 7:00. Eta agerkariarekin jarraituz, militar kolpistei ohorerik ez gaurtik aurrera Iruñean, goizaldean hasi dira lehen aipatu dugun bezala Jose Sanjurjo militar frankista hilobitik ateratzen eta datozen orduetan ere gainerakoak desobiratuko dituzte. Eta bukatzeko Kepa Jekoraren hausnarketa gaur Euskal Herria Irratiko agerkarian, hortxe daukagu audioa eskuragai, lan eskaintza publikoan esleitutako 100 irakasleren lanpostuek sortu duten egoera, edo egoera honen inguruan hausnarketa egiten du Kepak, eta bere hitzetan sindikatu larrua duen funtzionario elkarte batek asmo txarrez egindako helegitearen ondorioz gertatu da polemika hau guztia. Goazen besterik gabe gaur arratsalderako proposamenekin. Dantza ikuskizuna, Dance zikloaren barne, nadadora izeneko ikuskizuna ikusteko aukera gaur arratsaldeko 8:00 Iturramako Zibiboxean. Enamar dantza taldea arituko da Valentziatik datorren dantza taldea. Mendillorriko Zibiboxean beste abentura forma batzuk izeneko zikloaren barne hitzaldia eginen dute gaur, Expedición Groenlandia con Cometas izenekoa, 2015ean Groenlandian iparraldetik hegoaldera egindako eski eta kometen espedizioaren ingurukoa. Gaur arratsaldeko 7:30 Mendillorriko Zibiboxean. Ipuin kontalaria Kamixibaiarekin gaur arratsaldeko 6:00 Yamaguchiko liburutegian. 3 urtetik gorako umeei zuzendutako ipuin kontalaria izango da eta narratzaileak Maria Jesus Oyo eta Loli Frances izango dira. Filosofiaren nazioarteko eguna dela eta mahai ingurua antolatu dute gaur arratsalderako Zibikanen. Gaur osteguna, arratsaldeko 7:30 Zibikanen, Nafarroako Filosofia elkartearen eskutik. Hitzaldi bat antolatu dute gaurko goizean, gaztelerazkoa izan da autoengainu adimentsua bizitzen laguntzen digun egokitzapen baliabidea. Gaur esan bezala goizeko 11:00 Luis Arbea Aranguren psikologoaren eskutik Kondestable Jauregiko Zibiboxean. Kondestable Jauregian jarraituz, diabetesaren nazioarteko eguna 2016 barne hitzaldia eginen dute gaur arratsaldeko 7:00 kirol profesionala eta diabetesaren ingurukoa. Reikiaren inguruko hitzaldia gaur arratsaldeko 6:40 Santa Catalina Laboure ikastetxean, sarrera doakoa izango da. Zinema Nafarroako Filmotekan Los Bandeadores de Artajona izeneko filmaren proiekzioa gaur arratsaldeko 8:00 Nafarroako Filmotekan, sarrera €1. Eta asteburuari begira jarrita jada, Bermuteandoren lehenengo edizioa ospatzen ari da, kultura eta gastronomia uztartzen dituen ekimena da hau eta azaroaren 27 arte, azaroako 4 asteburutan ospatuko da. Larunbata eta igandetan, ordu batetatik 3:00 hortxe arratsaldean monologoak, musika, antzerkia eta bermuta hartzeko aukera Iruñako kaleetan. Sahararen inguruko erakusketa ikusgai azaroaren 24 arte Iruñako Gaztediaren etxean. Sahara, un conflicto vivo en el olvido. Pintura erakusketa ikusgai, besos, abrazos y sueños zikloaren barne Gonzalo Bañonen eskutik Mendillorriko Zibiboxean. Larunbatean rock kontzertua eskainiko dute Central Cafe antzokian, Esto no es rock radical vasco izeneko ikuskizuna, La Polla Records, Eskorbuto eta Kortatu taldeei eginiko omenaldi kontzertua izango da. Eta ostiralean ere Central Cafe antzokian kontzertua eskainiko du Aurora Beltranek gaueko 10:00.
Ate irekiera gaueko 9:00, sarrera 15 eurotan egongo da, baina aldez aurretik erosita 12 euro gehi gastuak. Agendaren ondotik goazen orain udalerrietako albisteak ezagutzera. Azaroak 17 dugu gaurkoan, osteguna, hauexek dira Iruin herrian ditugun albisteak gaurkoan. Iruñari dagokionez, militar kolpistei ohorerik ez, gaurtik aurrera Iruñan. Goizaldean hasi dira, Jose Sanjurjo militar frankista hilobitik ateratzen. Datozen orduetan ere gainerakoak desobiratuko dituzte, egun osoa beharko dute Arantzadi elkarteko kideek Pako Etxeberria buru dutela hilobitik Sanjurjo militar frankista eta beste 6 kideren gorpuzkiak ateratzeko. Udal kontuekin aurrera jarraitu, 375 abonamendu zozketatuko ditu Oberena elkarteko arrotsapea eta txantreako kirol instalazioak urtean zer erabiltza aldera. Eskabideak, banakoak edo familikoak izan daitezke, azaroaren 30 arte aurkez daitezke eta abenduaren 12an eginen da zozketa. Larunbata honetan Gazteriaren etxea, antzerki eskola bat bihurtu eginen da, Lapie konpainia izanen da horretaz arduratuko dena, 5 orduko saioa izanen da, 50 plaza egonen dira asteburu horretan eta 4 aktore profesionalen laguntza izanen dute parte hartzaileek. Bestalde, Zibibox areari dagokionez, haurrentzako argazkilaritza lehiaketa antolatu egin dute, 8 eta 14 urte bitarteko haur eta gaztetxoei bideratuta dagoen lehiaketa da, gai librea aukeratu dezakete parte hartzaileek eta azaroaren 25 izanen dute argazki guztiak aurkezteko azken eguna. Iturramako Zibiboxean aurkeztu beharko dituzte. Musika kontuak ere badauzkagu Iruña aldean, Joakin Maia musika eskolan saxofoi irakasle bat kontratatzeko beharra dutelako. Horretarako azterketa eginen dute eta interesatutako pertsonek azaroaren 24 baino lehen eman beharko dute izena. Mendillorri aldera joanen gara, izan ere Zibiboxean beste modu bateko abenturak ezagutzeko aukera izanen da gaur bertan, 2015ean Nafarroako jende talde bat Groenlandiara joan egin zen, bertan iparraldetik hegoaldera espedizio bat egin zuten eski eta kometekin, hori izanen da hitzaldiko gaiaren ardatza, eta hitzaldia emanen duena Fernando Belzunze izanen da, arratsaldeko 7:30 izango da hitzordua esan bezala Mendillorriko Zibiboxean. Enanbar Valentziako konpainiaren eskutik, nadadora emanaldia izanen da gaur ere Zibibox Iturraman, dantz zikloaren barruko ekimena izanen da hau, eta hitzordu arratsaldeko 8etan izango da. Iruña alde batera utzita, ostegunero bezala joan gaitezen oraingoan Uharte aldera, udalaren eraikin ezberdinetarako energia elektrikoaren hornikuntzarako kontratazioaren berri ematen baitigute eta xehetasun guztiak udal web orrialdean ikus daitezke. Kontu gehiago ere badauzkagu Uharten, deialdi baten inguruan ere hitz egiten digute, euskaraz dakiten izangaien zerrenda osatzeko, aldi baterako kontratuaren bidez eragile lanpostuan aritzeko Uharteko udalean beharrak sortzen direnean. Hori izanen litzateke Uharteko udalak egiten duen deialdia. Eta bestalde, hainbat udalerritan bezala, hemen ere jarduera ekonomikoen zergaren ordainketa epea abenduaren 2 izanen da, hortxe azkeneko eguna, aipatu epe hori pasata ordainagiriak agentzia exekutibora bidaliko direla kobratzea premiandu bidetik burutzeko. Eta bukatzeko joan gaitezen Oltza Zendea aldera, ikastetxe publikoetako jantokien erabilpenerako diru laguntza deialdia argitaratu dute eta bestalde ere iragartzen digute ekonomia jardueren gaineko zerga ordaintzeko azken eguna azaroaren 30 izanen dela. Eta astero bezala Xaloa Telebista aste honetan ere parlamentuan izan da,
politikari desberdinekin aste honetan 2017ko aurrekontuen inguruan hitz egiten egon gara, gero abaitik Koldo Martinezekin, Podemosetik Laura Perezekin eta Izquierda Ezkerratik Joseba Ezeolazarekin. Aurrekontue garrantzi handia daukate, zeren azken finean, naiz eta batzutan politika mailan garrantzi handiagoa ematen diegun, ez dakit aitorpenei eta mozioi eta hola, politika diruaren gestioaz arduratzen da. Politika aurrekontuekin egiten da, eta beraz, garrantzi oso handia, erabateko garrantzia. Bueno, aurrekontua gure politiken laburpena da. Nik uste dut ardatz soziala nagusi ateatzen dela aurrekontu honetan, eta jada urte terdi bat igarota aldaketa politikoa eman zenetik, jada gure denbora, gure aurrekontuen denbora. Lehenengo aurrekontuak nolait ere transizio aurrekontuak izan ziren, eta aurtengo aurrekontuak gure politikak ongi deskribatzen dituen aurrekontuak izango dira. Aurrekontuak dira urtean onesten den legerik garrantzitsuenetariko bat behintzat. Azken finean, aurrekontuetan ematen direlako gero bermatu ahal izango diren aldaketak. Dirurik ez baldin badago, akordio programatikoa edukiz ustu egiten da, azken finean gero diruak bermatzen baitu egin nahi diren proiektuak edo ekintzak. Eta horregatik lege garrantzitsuena da eta kontsentsu gehien bilatu behar duena eta gehiengoa behar du gainera honestua izateko. Oraintxe ari gara laukotean aurrekontu hauek lantzen, eman edo lortu nahi ditugun lehentasunak gure artean adostu ahal izateko, eta besteak beste lehentasuna eman nahiko genioke bai hezkuntzari nola osasungintzari. Baita kulturan ere, iaz nahiko diru gutxi izan zuen departamentu honek, eta aurten diruz bete nahiko litzateke, gero eta aldaketa gehiago emateko esparru hontan beti hain ahaztua izaten dena. Aurten onartuko ditugun aurrekontuak iazkoen ildo berberatik doaz. Momentu honetan, seguru aski, 3.500 milioi euroko aurrekontuak izango ditugu, eta horietatik 60% gastu sozialetan enplegatuko dira. Hots, hezkuntzan, osasungintzan eta eskubide sozialetan. Iaz, parlamentu honek markatutako ildotik joango dira, eta beraz, ez da aldaketa, alde horretatik behintzat aldaketa handirik izango. Bai, emendakinak egin aldira, ez bakarrik laukoteak, ez bakarrik aldaketa politikoa sostengatzen dugun lau alderdio, baizik eta oposizioak ere aldaketak egin aldituzte parlamentuan. Iazko aurrekontuak norabide aldaketa bat suposatu zuten. Hasteko 2012tik aurrekontuak prorrogatuak izan ziren, ez baitziren UPN eta PSN-eren artean adostasunetara iristeko gai, eta behingoz 2012tik, iaz 2015ean izan genuen aurrekontu berriak onesteko aukera. Esan genuen nahiko genuke moratuagoak izatea eta berez oinarrizko eskubideetan diru gehiago ahalbidetzea, eta aldaketa hori eman izan zenez onartu izan genituen. Aurten gehiago nahi dugu, batez ere iruzurraren aurkako plana bete ahal izateko, azken finean hortik diru gehiago jaso ahal izango dugulako datorren aurrekontuei begira, baita konbenioaren negoziazioari begira saiatu izan gara
Ogasun departamentutik egindako ikerketaren ondoren eta hau kontutan hartuz nola azken urtetan Nafarroak behar duena baino gehiago ordaindu izan duenez, aurten negoziazioen ondorioz saiatuko ganez diru hori berreskuratzen, izan dugu aurrekontu hauek edo techo de gasto delakoa igotzeko aukera. Eta orduan, 184 milioi inguru izango ditugu, 184 milioi inguru gehiago, osasungintzan nola hezkuntzan indartzeko. Eta baita errenta bermatuan ere, diru gehiago izango dugu, lehen esan bezala kulturan, eta, berez aurrera pauso asko ematen ari dira, hala ere guk beti bezala nahiko genuke haratago joan ahal izatea. Nik aurrekontu hauei alde onak ikusten dizkiet bakarrik, zen eta esan bezala akordio programatikoa hartzen dute oinarri bezala, eta geure eta baita ere noski Nafarroako gobernuaren kezka nagusiena ongizate estatua Nafar guztiei ailegatzea da. Beraz, alde onak eta txarrik ez diot ikusten, suposatzen dut noski oposizioak hainbat eta hainbat arlo txarrik ikusiko diola, baina ni pozik gu, geroa bain pozik gaude aurrekontu hauekin. Alde honan, uste dut aurrekontu aurrerakoiak direla, lehen esan dudan bezala, ardatz soziala da ardatz nagusiena. Askotan, zuen telebistaren bidez esan dugun bezala, oinarrizko errentaren legea edo etxebizitzaren lege berria sostengatzen dute aurrekontu hauek eta bestelako aldaketak ere sostengatzen dute aurrekontu hauek, beraz, nik uste dut aurrekontu sozialak eta aurrerakoiak eta eskertiarrak dira. Zein dira, alde txarrenak, oraindikan guk aurrera eramandako reforma fiskala martxan ez dela jarri, beraz, aurrekontu hauek ez dira horren isla oraindikan. Esan bezala, alde onak izan baditu, osasungintzan nola hezkuntzan aurrera pausoak ematen ari direlako, konbeniotik diru gehiago jaso ahal izango dugulako, baino oraindik ez da nahiko eman nahi ditugun aldaketa sakonak eman ahal izateko. Eta zentzu honetan kontutan hartu behar da Nafarroan dugun zulo beltz hori UPN-ren kudeaketaren ondorioz. Daukagun zorra ikaragarria da, aurten ere eta oraindik ere partida asko bideratu beharko dira zorra ordaintzeko eta baita hauen interesetan, zentzu honetan eskatu izan diogu gobernuari behin baino gehiagotan interes horiek negoziatzea diru gehiago eskuratu ahal izateko, gaur bankuek jasotzen duten diru hortatik, eta ikusiko dugu ere konbenioan nola ematen den eta gobernu zentralak onartzen duen mendik ogasun departamentutik egindako estudioa eta beraz kontutan hartzen duen gure aldarrikapena, hau da behar dena edo eskatzen dutena baino gutxiago ordaindu ahal izatea guk geure oinarrizko beharrak asetu ahal izateko. 2017ko aurrekontu gai hori alde batera utzita, astero bezala aukeratzen duten gaiaren inguruan arituko gara oraingoan. Gaurkoan Koldo Martinezek Geroa Bai alderditik Altsasuko operazioaren inguruan hitz eginen digu. Joseba Ezeolazak berriz larunbatean faxismoaren kontra ospatuko den protestaren inguruan eta Laura Perez Podemos alderdikoak Altsasuko operazioaren inguruan ere hitz eginen digu. Egun hauetan nolabait jorratu behar den gaia Altsasun gertatutakoa da. Geroa Bain argi eta garbi daukagu, orain dela hilabete Altsasuko taberna horretan gertatukoa, etzela mozkorren arteko liskar bat izan, batzuek nahi duten bezala, eta ez da ere noski beste batzuek nahi duten bezala terrorismo ekintza bat. Guk uste dugu gauzak argitu egin behar direla, epaileek azken hitza daukate, baina zinez espero dugu gainera, epaileek epai eta erabaki zuhur bat har dezaten.
bizikidetzak eta bakeak hori exigitzen dutelako. Bueno, larunbat honetan faxismoaren kontrako elkarretaratzea egingo dugu Iruñean sindikatu guztiak, alderdi politiko gehienak eta mugimendu sozial askok. Guk uste dugu izkerdazkerratik egun historikoa dela hau, ez bakarrik eman den batasunarengatik, baizik eta ere bai leloarengatik eta proiektatzen diren edo dauden gibelan dauden baloreengatik. Faxismoaren kontra, kolore guztien alde, errespetuaren alde eta tolerantziaren alde kalera irtetzea gauza eta idei ona delako. Bueno, atzo Uxue Barkosen agerraldia eman zen parlamentu hontan UPN eta PPek eskatutak Altsasun emandako gertaeren ondorioz. Oso larria iruditzen zaigu, eman zaion tratamendu bai politiko nola mediatikoa, nola horren ondorioz eman diren gertaerak ere oso larriak iruditzen zaizkigu, nola 8 pertsona atxilotu dituzten eta Auzitegi Gorenak epaituko dituen orain, hemengo edo Iruñako epaileak zuen jarreraren kontra joz. Hemen salatu beharko genukena izango litzateke nola fiskaliak gaur egun ere gobernuko direktrizak edo aginduak aurrera eramaten dituen, azken finean fiskal orokorrak gobernuak zuzenean izendatzen duenez gero eta jerarkia printzipioan oinarritzen duten haien ekintzak gero ematen dira halako egoerak. Hemengo gazteak Auzitegi Gorenak, hau da salbuespeneko auzitegi batek epaituko dituen eta gainera terrorismo moduan kalifikatuta. Horrek hausnarketa batera eramaten gaitu, hau da nolatan gerta daiteke ekintza batzuk edo gertaera batzuk segun eta non ematen diren, kasu honetan geografikoki non ematen diren, kalifikazio ezberdinak izan ditzaketen. Ziurazki gertaera hauek beste estatuko edo zein tokitan ematekotan ez lituzkete terrorismo moduan epaituko. Eta, argituko nahiko genuke ere nola gu hasiera batean emandako erasoak salatu genituen, biolentzia salatu egiten dugulako, indarkeria salatzen dugulako, berdin zaigu nondik datorren, baino kasu honetan ere horren ondorioz pertsona hauek terroristotzat jotzea ez dugu inondik inora ikusten. Orduan, salatu nahiko genuke ere ematen den, edo gertaera hauen aurrean ematen den askotan jarrera politikoa batez ere, zeren politikoek ardura gehiago daukagu indarkeriaren inguruan onura politikorik esateratzeko, eta orduan aurrerantzean ea gauzak hobe egiten diren ondorio hauek ez pairatzeko. Datorren astean berriz ere parlamentura joateko aukera izanen dugu, orain eguraldiarekin utziko zaituzte. Azaroak 17 osteguna, zerua oskarbi bai Iruñerrian eta baita Baztanen ere. Eguzkitsu eta haizea ahul eta aldakor bi zonaldeetan gaurko egunerako. Arratsaldean erdi mailako eta goi mailako hodeiak ugarituko dira eta egunaren azken orduetan hego-haizea finkatuko da. Temperatura gora. Nafarroari begiratuz gaur aldaketarik gabe dator eguna atzokoarekin alderatuta. Giro goxoa izango dugu, eguzkitsua eta temperatura maksimoak gainera pixkat igoko dira 17 eta 19 gradu ingurura iritsiz. Bihar aldaketa dator, fronte bat pasa eta euria ekarriko du, goizaldean hego-mendebaldeko haizea ibiliko da, baina goizean fronte hori heltzerakoan haizea mendebaldera aldatuko da.
Aldaketak orduan hasiko dira, hodeiak ugaritu egingo baitira, euria egingo du ere eta temperatura jaitsi egingo da, 12 eta 13 graduetatik ezin pasatuz. Larun baterako giro nahasia berriz ere, batez ere arratsalderako. Hegoaldeko haizea zakartu egingo da eta tanta batzuk bota ditzake. Goizean giro nahiko lasaia, baina pixkanaka hodeiak ugarituz joango dira eta arratsaldean hegoaldeko haizea indartu eta gauerako bolada oso gogorrak espero ditugu. Eta hoxe izan dugu magazinaren lehenengo zatia, gaurkoan elkarrizketa oso interesgarriak ditugu, ez da, Maria? Hori da, lehen esan dugun bezala, bi dokumentalen inguruko elkarrizketak, ez da? Alde batetik Greziako errefuxiatuen ingurukoa, Uxue Buñuales egongo da, bera uda hontan egon zen Grezian eta itzultzeko asmoa dauka hemendik gutxira, dirudienez. Beraz, bertan bizitako egoera guztia, ze lan egin zituzten eta bidai horren ondorioz ere Just People dokumentala grabatu zuten eta sortu zuten eta gainera sariren bat ere eman zieten Iruñako zinemaldian. Beraz, oso interesgarria dirudi bere hitzetan eta ikusteko aukera ere badago Nafarroako herri ezberdinetan, beraz, hortxe Just People dokumentala. Oso, eta beste gai batzuk lantzen dituen dokumentala ikusteko aukera ere izanen dugu, dokumentala ikusteko aukera ez dugu izanen, baina xehetasun guztiak emanen dizkigu gutik zura, dokumentalaren egileak, Mari Jose Barriolak, zura eta egurraren inguruko dokumentala dugu, izan ere Euskal Herrian lehen gai honekiko harremana oso zabala izan da, gaur egun ere, beste modu batean ere lantzen da egurra, eta horren inguruko dokumentala izanen dugu, esan bezala, egilearekin ere hizketan arituko gararen inguruan, eta esan beharra dugu ere 10 minutuko bideotxo bat ikusteko aukera izanen dugula, dokumentala honetako zati desberdin. Oso ongi, aukera polita orduan, ez, gaurkoan. Oso ongi, elkarrizketen ondotik, beti bezala, ostegunero bezala, saretik atala, gaurkoan Willis Drummond taldearen bideoklip berria. Joan ikustera. Laktu jogurta, astindu eta edan. Orain ere, laktu jogurta gaingabetua, 100%! Gorritxon atsedenerako sistema hoberenak eta loaldi egoki batendako beharrezkoak diren produktuak aurkituko dituzu. 40 urte daramatzagu punta-puntako materialak eta marka hoberenak bezeroaren eskura jartzen. Deskansatzeko sistemetan aditua gara, sofak, koltsoiak, somierrak. Hurbildu eta eskuzabali jasoko zaitugu. Iruña, Gorritxo. Eta lehenxeago aipatu dizuegun bezala, Just People dokumentala ikasturte honen hasieran, hortxe iraila urria aldera aurkeztu zen Iruñako zinemaldian, eta dokumental honetan paper garrantzitsua duen Uxue Buñuales gonbidatu dugu gaurkoan Xaloara. Arratsaldeon Uxue. Arratsaldeon Maria. Ongi etorria Xaloara. Eskerrik asko. Lehenengo aldia, ezta hemen? Bai, lehendabiziko aldia. Eskertzen da gaur hemen egotea ere. Zuei ere. Egin duzuen lan polita aurkezteko, eta pixkat hasieratik hasteko, zertarako egin duzu dokumental hau? Edo zein da helburua? Nik uste salaketa bat egitea, ez? Han bizi diren pertsonen egoera pixka salatzeko. Eta aldi berean gizartea sentsibilizatzeko, ez? Pixka bat.
informazioa ekartzeko. Informazioa ekartzeko, azkenean ja, hori, ez dakit, teleberrietan eta hola, ja ez da inbeste entzuten, eta ez dakit, aukera izan da, hori. Eta nola ez, haiei ere ahotsa ez, jartzeko. Ze beti ari gara hizketan, ez, zenbakietaz, baina ez. Pertsonak dira, eta haien atzetik, beraien historioa, eta... Aurkezpenean esan dut, eta lehen ere elkarrizketa horretik komentatu dugu, ez? Just People da dokumentalaren izena. Euskeraz ez du oso itzulpen zehatzik, ez? Pertsonak izango zen, ez? Edo pertsona hutsak ere esaten genuen, ez? Olako zerbait, erderaz izango zen simplemente personas, ez? Olako ongi jarria, ez? Dago izena. Gainera, hori, Xabier Aierrak zuzendariak dokumentalagin baino lehen, edo grabaketak egiten hasi zenean, edo zeukan ideia hori, ez, buruan. Baina honena da, elkarrizketa batean, siriako mutiko batek esan zuela, ez, bera hasi zela saltzen eta berak ere bota zuen hori. Osa ez dakit, izan zen pixkat... Konexio bat egon zen hor, eta esan zen duten, hau da izena, ez? Hau da izen burua, bai. Noiz joan zinen zu Xue Grezia aldera? Ni joan nintzen, abuztuaren 11 edo 12an, bai. Abuztuaren 11an, bai. Uda hontan orduan hasi zen zure bidaia. Bai. Dokumentala egiteko ideia zenuten orduan, edo nola suertatu zen hau? Eske, orokorrean, refuxiatu edo, pertsona hauen egoeran sartu ginenean, edo movida horretan sartu ginen, apirilean, aldera, barainenen olako, ez dakit, kolektibo txiki bat sortuz, baina gero gauzak hori joan dira pixkat handitzen, ez? Eta harremanetan jarri ginen Nafarroako suhiltzaileekin. Eta gure asmoa zen, beraien proiektuan parte hartzea, ez? Beraiek ari ziren Idomeni lehenengo, gero Polikastron, eta azkenean Tesalonika inguruan dauden kanpamenduetan parte hartzen. Eta beraien proiektua, ere suhiltzaile katalan batzuekin batera egiten zuten, eta beraien lana zen hori fruta eta barazki freskoak erostea. Gure asmoa hori zen, horretara joatea. Baina, Xabi lanbidea du, ez? Bera medio audiovisualetan eta lan horietan aritzen da, eta animatu genuen. Eraman kamera, ez? Kamera eraman behar duzu. Suhiltzaileen aldetik, ez, joan baino lehen egindako elkarrizketa horietan eta bilera horietan aipatu zuen, ez? Berak bere burua eskaini zuen, eta denon babesa jaso zuen, ez? Eta dena esan behar dago, berak kamera eramaten zuen bere motxilarekin, bere tripodarekin leku guztietan, baino gero horregonda lanean guztiak bezala. Ez da erresa izango, ez? Ara helduta grabatzea, ez? Ola batean ikusi behar duzu noiz eta militarren presentzia ere ekiditu edo, ikusi. Bai, aukera ona izan zen hori jakitea, erreleboak egiten ari ginen, orduan aukera izan genuen han egondako jendearekin hitz egitea, ez? Gu joan baino lehen. Orduan, askok esaten ziguten, kontu handiz ibili, gainera ere, hau oso garrantzitsua da, eta gu genuen gure kamiseta, ez? Helpna, ez? Gure taldearen izenarekin. Barainengo kolektibo horren... Ez, suhiltzaileena. Da, orain sortzen ari garen kanpoko erakundea. Eta, orduan, klaro, kamera eta kamiseta ezin ziren batera ibili. Ze azkenean ez genuen ere egindako lan guzti hori atzera bota nahi. Ze, arazo asko sortzen dira, eta izen hori ez genuen zikindu nahi, ez? Eta erekeko dela katalandarren izen hori ere ez genuen zikindu nahi, ez? Bakarrik grabaketa bat egiteagatik, ez? Orduan hori, azkenean esaten ziguten, kanpamendu honetan agian zaila izango duzue. Edo beste honetan, harreman ona dago. Ze azkenean hori, militarrekin nire harremana horretan datza. Batzutan egun ona, beste batzutan ez. Egun txarrak edo ez dakido, simplemente ez, pertsona hori etzen nola oso harremangarria. Bai. Orduan hori. Dokumentalean berez, gehien ikusten den kanpamendua gure etxetik oso gertu zegoen. 20 minututan, oinez. Eta erabat irekita zegoen. Softes du izena, eta kanpamendu hori erabat irekia dago, zegoen. Ja ez da existitzen. Existitzen da kanpamendu hori, baina gauzak abuztutik ona pixkat aldatuz joan dira. Sartu eta ateratzeko aukera hori orain
ez dakit nola dagoen, diot, ze beti izan behar, zu zerrenda batean zaude, ez? Kanpamendu batean sartzeko, jakin behar dute, erakunde hori hor lanean ari dela, ez? Eta beti pasatzen zara, zure nana jarri behar duzu, ez? Osa, baduzu... Kontrola handia dago. Bai, checkpoint moduko bat, ez? Ez dakit niola esaten dut. Eta orduan hori gertatzen zen, Softez oso irekia zegoen, sartu zintezkeen atzetikan, ze atzetik ez zukan arresirik, gero bi atea handi zituen, bat irekita eta bestea militarrekin. Orduan aukera hori genuen. Piskat utzia agian edo... Oso utzia. Kanpamendu guztiak ez dira honak, hori argi dugu, ez? Han egon garenak eta hemen gaudenak ere bai, ez? Osea, hori desagertu behar da. Desagertu behar da, eta pertsona horiek ez, saiatu behar gara, edo herrialde batzuetan hartzen, edo behintzat beraien bizi baldintzak hobetzen, ez? Eta orduan hori izan da, pixkat gure... Momentu zehatz baterako irten bidea da, ez? Kakotxen artean, hori da. Bizi toki bat. Ez, eta horretarako daude pentsatuta kanpamendu hauek, baina ja zazpi hilabete ez, gehiago, ja handitzen ari da, ja tarte hori. Galtzen da pixkat agian denboraren, ez? Nik uste bai, ez. Bai, ez? Egon zaretenean bueltatu gero berriz. Bai, eske ja, hori, zazpi ziren, bederatzi hilabete, ez, orain. Bai, hori da. Asko da, denbora asko, eta ez dakite zenbat egon behar diren hor, eta haien kezka handiena hori da. Hor daudela, eta ez dakite zenbat egon behar diren horrela bizitzen. Eta orain azaroan ja lehen aipatu duzu ere, ez? Medioetan pixkat aztu zaigu, ez? Ez dakit hau esan dezakedan. Arazotaz aldatu dugu. Bai, baina eskerrak ere pixkat Jordi Ebolek egindako dokumentala. Eta berriz ere ez parrillara ekarri du gaia, baina ez dugu deus ikusten. Orain Obama Grezian egon da eta ez bakarrik hori aipatu da, ez? Zenolako kontraesana, ez? Ez dakit. Informazioa ez dakit oso azkar eta istiluak egon direla. Baina jazta, hori da Grezian dagoena, orain. Nafarroko suhiltzaileak aipatu dituzu, hemen egonak dira gainera, Xaloan, osongi kontatu ziguten, beraien istorioa. Beraiekin batera bidaia egitearena eta laguntzearena nola suertatu zen? Kasualitatez. Kasualitatez. Osea, izan zen, hori pixkat zu jartzen zara, ez? Zure burua edo zure, ez dakit nola esan. Bai, zure ideiak edo dituzu, ez? Eta jartzen dituzu, eta bauzu kriston nahia, ez? Eta azkenean gauza gertatzen dira. Eta hola, egun batean, tailerrean, oso egunerokotasuneko gauza batean, Idomenin egondako suhitzele batekin topatu ginen, eta horaz ginen hizketan. Hizketa horrekin, telefona trukatu, eta erreleboetan parte hartu nahi genuela esan genien, eta... Kotxe tailer batean. Bai, kotxe tailer batean. Kasualitatea edo ez, baina hola izan zen, ez? Hori da, bai. Oso, ongi, eta zuek handik ere mugitzen egon zarete? Kanpaleku honetan egon eta gero mugitzen joan zineten? Bai, gure egunero proiektu batera joan ginen, eta proiektu hori hainbat kanpoetan egiten zen. Hau izan zen bigarren planoan zegoen gauza bat, ez? Baina nik uste, han behintzat abuztuko erreleboietan egon ginenak gehien unkitu gaituena edo ez unkitu baizik eta iritsi ez dakit nola esan, askotan ez dakit nola adierazi gauzak, Eta orduan hori gu goizetan egiten genuen egin beharreko lana, ez? Merkatura joan, suhiltzaileek uste azaldu zutela, ez? Merkatura joan, gauzak erosi, biltegian prestatu, poltsak, kutsak edo egin beharrekoa, eta gero banaketa horiek egin. Orduan, gune lanaldiak edo ez dakit nola esan askotan, bukatzen zirenean joaten ginen kanponetara, ze gure txondoan zegoen. Eta hori, eta gaueko 11:30 itzultzen ginen gure pixura, pixura ez, ondoko tabernara, eta hor beti afaria, ez, egiten genuen denak elkarrekin. Orduan, guk gure lana egiten genuen, eta tarte horietan grabaketak egin ziren ere kanpoietan, ez? Osea, ez dakit, ez zenen adibidez, badago kanpamendu bat, Lagadikia izena duena, eta ara egiten genuen hori, barazki eta fruta banaketa, eta han bertan bazegoen, asko kontatu naiz, dokumentalean ikusten da. Baina, Xabi hartu zuen kamera eta hasi zen grabatzen gobernuz kanpoko erakunde bati, ez? Kanpamendu hori kudeatzen duen horri. Grabatzen hasi zen, eta ezin duzu grabatu, sentitzen duzu grabatu zuen lana nahi baduzue, ez? Eta gauza horiek oso arraroak dira, ez? Zer ez baita izkutatzen ari dira, edo zer ez duzue nahi
zerbait ikustea. Arraro, ez? Edo eta gero ere gezurtu behar izan zuten, ze banaketa hau goizetan egin zen, eta arratsaldean oraindik hor ziren, ez? Eta zergatik zaudete, mezuek ja banaketa bukatu duzu, ez? Eta bai, hitz egin behar dugu, pertsona hauekin aurrengo egunerako tomateak nahi duten, edo patatak, ez dakit. Klako, no esaten zaio, egi erdia, ez? Bota zuten. Zean, kanpamendu horretan badago refugi lanean egiteko, ez dakit esan. Ekimen bat edo... Bai, beraiek dira, bai, siriar-palestinarrak dira, eta beraiek beste gobernuzkanpo erakundea iritsi baino lehen han ziren. Beraien nahia edo da, badakizkigu gauzak egiten eta gu komunitatean bizitzen ere badakigu, orduan ez dugu behar inongo kanpoko laguntzarik gure kanpamendua antolatzeko eta kudeatzeko. Eta, klaro, bere elkarrizketa oso beharrezkoa, ikusi genuen, Xabik ikusi zuen, elkarrizketa hori egitea, mutiko horri. Orduan, klaro, hor duzu, pixkat nolako egoera dagoen. Aldiz, Softexen, jendea hilarak egiten zituen kameraren atzean jartzeko, aurrean jartzeko. Kuriosoa gainera, adibidez, ekimen hau, bertan sortzen dena hango jendearekin, errefuxiatuak direnetik errefuxiatuetara, laguntza emateko. Kuriosoa iruditzen zaitez, guk hemen hori ez entzun izana. Adibidez. Hau izatea, nire lehenengo aldia, olako ekimen bat existitzen dela, ez? Arraroa da, ez? Eta gainera beti, dokumentarian oso ondo ikusten denez, ez dut asko esango. Baina oso garrantzitsua da jakitea, ez? Pertsonak dira, gu bezala, egoera berezi batean, ez? Bizitzen ari direnak. Baina gai dira, 11.000 gauza egiteko, ze bakoitzak izan du bere lanbidea, ez? Eta denok dute zerbait emateko. Eta berez, haien autogestioa, ez? Egiteko. Arazoa dago, onatortzen direla, jartzen ditugula gure erakundeak, ez? Eta beraien eginkizun bakarra da egotea. Azkaltzea, lo egitea eta egotea. Hola pertsonak ezin gara bizi, argita garbi. Gauzak egin behar ditugu eta beharrezkoa dugu, ez? Gure osasun mentalerako. Orduan, klaro, adibidez talde honen lana hori da. Eta arazoak izan dituzte, ez? Gobernuzkanpoko erakunde honekin. Bai, haien lana zalantzan jarri da askotan, hori da, ez? Bai. Ze beraiek egiten badute lana, agian gu ez gara hemen egon behar, baina gu hemen egon beharra dugu. Orduan, onaino egin dezakezu ez zuek, ez? Olako noren gainetik, ez? Nor dagoen noren gainetik, ez? Borroka horretan. Eta ze interesak edo ze gertatzen barruan, ez? Bai. Dokumentala, lehen ere aipatu dugu, Iruñako zinemaldian aurkeztu zenuten, ez dakit iraila urria hortxe, ez? Bai, egin zen Zibibox batean. Egiten da ziklo bat Eduka Aktif izena duena, eta pixkat da hori dokumentalen inguruan, eta egiten da DBH-ko ikaslei zuzendua. Eta hor bertan hori dokumentalaren lehenengo proiekzioa egin zen, eta horren ondorioz sari bat eman ziguten. Eta ondoren egin genuen aurkezpen ofizial bat, ez, Barainengo auditorioan. Eta, eta egon diren hitzaldi askotan jarri da ere dokumentala. Hemendik aurrera emanaldi gehiago egongo dira? Ikusteko aukera egongo da? Bai. Gertuena izanen da ostiralean. Bi aukera dituzu edo berara, edo Jaunsarasera joatea. Eta hor aukera izanen duzue, dokumentala ikusteko, eta han egon diren pertsonekin hitz egiteko. Dokumentala ikusi eta gero nola baiteko kolokio edo izketaldia, ez? Oso ongi. Honetaz gain data gehiago badituzue edo zuen, kuskuseatzeko pixka bat, ez? Ez dakit sare sozialetan bazaudeten edo... Bai, bagaude. Alde batetik dago Helpna, Facebookan aurkitu dezakezue Helpna jarrita, Twitterrean ere bai, eta gero gu Barainen ere badugu Facebooka, Barainen errefuxiatuekin, eta hor ere, gure arteko, ez dakit ez, norbaitek zerbait elkar banatzen duenean, zuk ere elkar banatzen duzu, ez, eta beti olako sare hori, ez, sare soziala bezala. Gero badago ere oso blog interesgarria, eta da ongbomberosdenavarra.blogspot.com, eta hor orain jarri dute halako egutegi bat, eta hor jartzen dira datak.
egingo diren hitzaldiaen datak eta emanaldi hauen datak jartzen dira. Oso ongi, ez? Iniziatiba polita, ez? Esan duzun, elkarlanean zaudetenez. Bai, eromena izaten da, eskerrak WhatsAppa dugula, ez? Eta WhatsApparen bidez gauza guzti hauek hori hitz egiten ditugula. Batzutan jende gehiegi badago ere, informazioa galtzen da, baina, bueno, bai. ongi moldatzen bazarete, bueno, bai, momentuz, polita egiten duzu, behintzat. Bai, eskerrik asko, bai. Bueltatzeko intentzioa baduzu, Uxue? Bai, hemendik gutxira. Abendu aldera, oraintxe hasi gara pixka talde bat sortzen, eta bai, gure asmoa joatea da. Ze berez, gure proiektua hango jendeari egin genuen pasatu edo, ez dakit. Bai. Eta orain gure asmoa da joatea, ikustea, eta ze nauden beharrak edo, bai, hori Tesalonikara, ez? Hori lan guztia Tesalonikan egin dugu. Bestaldere Atenasera joateko nik bintzat asmoa dut, beste plataforma batekin lan egiteko, ze haiekin harremanetan ere egon gara eta aukera ere dugunez. Pixkat ere beste, Tesalonika leku bat da, Atenas beste bat, gero ere joanen gara irletan egon den beste mutiko batekin, ze berak ere orain, ezakit, onda horretan ere dago, ikusi nahi du pixkat gehiago. Berez, bai, denok nahi dugu itzuli, eta jende, ezagutu dugun jende zoragarri hori berriz ikusi, ez? Eta esatea, zuetaz ez gara aztu, han gauza asko egiten ditugu, edo saiatzen gara egiten, baina bai, asmoa da itzultzea eta laguntza behar den lekura joatea. Han egon zareten jende guztien sentsazioa edo, hemen entzuten dena da, bueltatu nahi duzuela, ez? Zakiten, badu izen bat, ez? Bazuen, ez naiz orain oroitzen, efektu baten izena, ez? Han egonda, bueltatu behar duzu, ez? Bai. Ez dakit, nolabaiteko ezin egona sortzen da, edo, zure bigarren aldia izango zen hau? Bai. Suhiltzaileek ere esaten zuten, bueltatu nahi zutela, batzuk ja 3. edo 4. bidaia egingo zutenara. Lan benetan ikusgarria eta merezi du, ez? Zuen historiak entzutea eta ea dugun aukera ere dokumentala ikusteko. Bai, ikusi. Ez dakit, dokumental horretan biltzen da bolondresen testigantzak, han topatutako ere beste bolondresenak, eta nolatan ez, egoera hau sufritzen eta pairatzen dutenen ahots hori, ez? Ze hori ez dugu ikusi telebistan, oso gutxitan. Oso gutxitan, olako erreportai solteak, ez? Lehen aipatu duzuna Jordi Ebolerena, edo antzekoren bat ere hortik ikusia. Izenburuak dioen bezala, just people, ez? Pertsonetaz hitz egiten diguna, eta gu bezalako pertsonak direla argi dago. Askotan saiatzen zarete ere, handik etortzen zaretenak hori islatzen, ez? Hemen ematen du azten zaigula, edo ezakitze irudi egiten dugun, edo egiten diguten, baina pertsona normalak dira, eta orain laguntza behar dutenak, ez? Horixe. Oso ongi. Mi esker, Uxue, gurekin egoteagatik. Eta Xaloari, aukera honetagatik, bai. Ez da ezer, hori, ez dizugu denbora gehiago kenduko, eta badakizue, nahi duzuenean gonbidatuak zaudetela Xaloara. Bale, mi esker. Eskerrik asko. Bai. Mila 1960 Estafeta kalean Bodegon Sarria. Era guzietako kazuelatxoak, razioak, iberikoak, pintxoak. Berrogeita 10 urte Iruñeko Alde Zaharrean, Bodegon Sarria. Ardiarana gaztandegia, Bertizarana bailarako mikroklimaren eraginpean ondotako gaztak. Kamiku eta Ardiarana. Gazta ona maite dutenentzako zapore usain eta testura ezin hobeagoko produktuak. Kontsumitzaileen errastasunerako formato eta tamaina ezberdinetan komerzializatzen dira. Ardiarana gaztandegia Legasan, ahaztutako zaporeak berreskuratuz.
Eta gaurkoan dokumental baten inguruan hitz eginen dizuegu, horretarako bertan daukagu egilea, Mari Jose Barriola Gutik Zura dokumentalaren egilea. Arratsaldeon eta ongi etorri. Berdin zuri ere, Larraitz. Bueno, konta iguzu, pixka bat noiz estrenatu zenuten dokumental hau, zeren gainera oso leku polita, aproposa eta berezia, izan zenuten estrenatzeko momentua. Bai, alaxe da. Aurten Donostiako nazioarteko festivalean gure ikusentzunezkoa Gutik Zura estrenatzeko aukera izan du ginen. Zinemira saian ere lehiaketan parte hartu ginen, eta egia esan oso gustora gaude nola hasi ginenetik ikusentzunezko honek izan dudun abiadura eta azkenen nora iristeko aukera izan dugun ere bai, zinemaldikoa. Beti zure gauz bat eta gure lantaldeak eginduna pantaila handietan eta nazioarteko festival batean ikustea oso polita eta ederra izan da. Zer nolako harrera izan zuen dokumentalak? Zinemaldian sartzeak beste ikuspuntu bat eta beste ate batzuk irikitzen dazkizu, ez? Gainera, leheno komentatu dizuten bezala, lehiatu ginen, beste pelikula eta beste ikusentzunezko batzuekin, eta orduan horre bakarrik ere harrera handia izan du, eta gero hortik abiatuta bain kulturetxeetan eta herrietan eta beste zinemaldi batzutan, eta irakaskuntza arloan ere jorratzeko eta zabaltzeko asmoa badaukagu, eta abia puntu bezala harrera ona izan du egia esan. Osongi. Noiz sortu zen dokumental hau egiteko ideia, nondik etorri zitzaizun horrelako gauza bat egiteko beharra? Alde batetik, etxean, sukaldean eta zu ondoan, hainbat histori txikitatik entzun izan du ditut nire atiangandik. Ze beste persona asko bezala, guleitzan leitzarra da, guleitzarra gara, eta gaztetan tokatu zitzion lanbila kanpora ateratzia, eta atxaibili zen Fraintzin, Txamoniz inguruan eta Suizako mendietan eta horrela, gaur egun eski estazioak dauden tokietan mendiak garbitzen. Gure zonaldeko basomutila asko ibili direan lanean, eta pasatu zituen denetara 12 urte, Frantzian eta Suiza ondoan, 8 urte mendiak garbitzen eta 4 urte zerrategi batean. Eta gero zoritxarrez, anaia hil zitzion bertan leitzan, eta berriz ere bueltatu barra izan duzun onera. Baina txiki-txikitatik, atxan historiak eta horrela, nik uste barneratzen dituzula, ez? Eta gero lanbidez, nekazal ingenieria naiz, lanbide heziketan egiten dut lan irakaskuntzan, eta duela 3 urte hasi nintzen teknika da horeretako lanbide heziketarako ikerkuntza eta berrikuntza aplikaturako zentro bat, eta hor hasi ginen egurraren inguruko proiektu batean lanean. Proiektu horretan gure asmoa da bertako egur espeziak eta egur egituretan eta erabili ahal izatea kanpotik egurra ekarri gabe eta erosi gabe bertako baliabideak aprobetxatuz. Eta proiektu horren barruan atal bat jarri ginen martxan, herri jakinduriak ilargiaren eragina edo ustezko eragina egurraren kalidadean zein ote zen aztertzen eta ikertzen. Eta hasi nintzen, alde batetik, material didaktikoa osatzeko asmoarekin eta ikerketa hori egiteko ezagutza hori, herri jakinduriak zeuken ezagutza hori biltzen. Eta elkarrizketatu nituen, txonak eta amonak egurraren inguruan lanbide asko izan du ditugulako ere bai. Hasi baleontzietatik, ikazkinak, almadieroak, zurginak, egurrezko arkitektura egiten zutenak, saskigileak, eta basomutilak, eta elkarrizketa txiki batzuk eginez nire kamarakin, konturatu nintzen zenbat jakinduri zegon eta zoritxarrez zenbat galdu den ere bai. Eta zor bat sentitu nun. Eta zor hori izan duzen, ezagutza hori zoritxarrez asko galdu da, baina dagon gutxi hori gizarteratu behar zela. Nire aldetik nire ikaslei zuzendua eta
formakuntzarako edo ekiziketarako zuzendua, baina baita ere, gizarteak gaur egun basoarekin hainbat urteetan eta mendeetan izan dugun lotura hori galdu delako, ez? Eta orduan alde batetik arlo personalean, etxean eta jakin bizitu dutena, eta beste aldetik arlo profesionalean, egurraren inguruan sortu zaiten aukera hau, biek txertatzeko aukera izan dut, eta horrela hasi zen Gutik Zura proiektuaren abia puntua eta asmoa. Gainera aipatu dituzun lanbide horietako asko galdu dira, ez? Zoritxarrez bai, eta leheno lanbide asko izan du ditugu, eta nik uste Euskal Herriak ere asko zor diola egurrari, ze egurrari esker beste industriak ere garatzeko aukera izan dute, demagun burdinolak, eta gerora, egurrak abia puntu bezala izan du toki eta leku askotan etekin bat eta etekin horretatik garapena abiatzeko aukera, ez? Orduan, lanbide profesional asko izan du dire egurraren ingurukoak, gaur egun beste material batzuk sintetikoak barneratu ditugu eta naturarekin eta basoarekin daukagun kudeatzeko eta baso kudeaketaren inguruan asko galdu da, eta hori galdu denez, material horren erabilera ere asko galdu da, hala da. Beraz, esan dezakegu dokumentalaren muina egurra zura dela, ez? Eta gizartarekiko zenolako lotura sortzen duen honek. Bai, horregatik Gutik Zura proiektuan jarri diogu Gutik Zuraren iragana, oraina eta etorkizuna. Orduan, proiektu honek helburu asko ditu egia esan. Alde batetik, nire atxe eta atxe bezalako hainbat eta hainbat persona egurraren inguruan bere bizia eman dutenei ere omenaldi txiki bat egin nahi genien, xume bat, baina beraien biziak eta nolakoak izan du diren, askotan pentsatzen dugulako, horrelako bizimoduak eta horrelako lanbideak, orain dela 400 urte gertatzen zirela, ez? Eta dire atzokoak. Eta hori ez ezaguna dugu erabat. Eta gero, bai egia da beste helburuetako bat izan du dela ere, gizarteratzea, egurrak etorkizunari begira ere, zenbateko onurak dauzkan, balioak, garapen jasangarriatasunaren inguruan, zer nolako abantaiak ematen ditugun egurran materiala bezala beste materialakin konparatuz. Eta basoarekin galdu dugun ezagutza eta lotura hori gizarteratzea, eta asmo asko txertatu nahi izan ditugu, baina nik uste ordu terdiko ikusentzunezko edo pelikula honetan hainbat eta hainbat gauz helburu horiek lotuta lortzeko asmoa eta nahi hori lortu izan dugula. Eta gainera igual batez ere gazteen artean aipatzen duzun mendiaren ezagutza galera hori, ez? Hori probestuz, horrelako euskarri bat probestuz, hori dena ez garatu daitekela, eta ezagutza hori azken finean gaur egungo gazteriari zabaldu, ez? Nik lanbide heziketan egiten dut lan, eta bai hori oso konstantea dela eta oso nabarmena dela, ez? Askotan ikusten dugu basoa aisialdirako lotuta dagoen zerbait, eta etekina eta basokudeaketan inguruan ere ikusentzunezkoan esaten den bezala, pago motzak edo pago handi hori kandelabro modukoak eta ikusten ditugunak, pentsatzen dugu naturalak direla eta naturak sortuta horrela atera direla, ez? Eta herri txikietan bizi garenak, oraindik igual lotura hori handixegoa badaukagu, ilargiaren inguruan ere berdin gertatzen zaigu, ez? Ilargiak zer eragina daukan, basoan zelan egiten zian eta egiten diran gaur egun ere, eta bai gure gurasoei edo gure aitonei zerbait gehiago entzun diegu, ez? Baina herri txikietatik hirietara edo herri handigoetara mugitzen balin bagara, ez bakarrik gazteetan, baizik eta zaharragoetan edo adinduak diren egoetan ere hori ikusten da, ez? Zenbat ezagutza galdu dugun, eta
leheno beharrak eramaten zituen basora eta basotik hainbesteko onurak hartzen zituzten behar bartek mugitzen zitulako, eta gaur egun dauzkagun beharrak beste material batekin edo beste energia mota batekin edo sortzen ditugu eta barneratzen ditugu. Orduan, bai egia da, hor ikusten dugula berriz ere, basoak zer eman digun eta zer eman aldigun ere adierazi behar dugula eta berriz ere lotura hori berreskuratu behar daukagula. Osongi, dokumental hau egiteko nola egin duzue, nola egituratu duzue, norekin grabatu duzue, zelekutan? Bai, lana nahiko astuna izan du da eta egia esan beharra da, azkenean asmo bat izaten duzu, ideia bat izaten duzu, baina baliabide asko ere behar izaten direla. Alde batetik, ekonomikoki proiektu hau aurrera eramateko, eskertzekoa da bai instituzioak eta bai enpresak eta bai jende partikularrak ere asko lagundu digulako. Alde batetik crowdfunding kanpaina bat hasi ginen, eta gero beste aldetik, leheno aipatu dizuten bezala, nire lan esparruan edo azkeneko 3-4 urtetan egiten nahi zen lanari esker, nekazaritza sailarekin kolaboratzeko aukera izan dut, Aldundiekin ere bai, Nafarroko gobernuekin ere bai, eta bai instituzietako diru laguntzak izan du ditugu, baso inguruan eta egurraren inguruan dauden enpresa, elkarte, zentro teknologiko ere bertan izan du ditugu, eta gero partikularrak ere bere crowdfundingaren bidez lagundu digute, eta hor kanpaina edo promozio edo divulgazio aldetik egin ginen denda bat bezala ere bai, eta gero edozein herritarrei eman ginen aukera parte hartzeko, eta beraien aportazioekin, zoritxarrez lehengo urtean hainbat eta hainbat mendi kaltetuak izan duziren suteekin eta hor zuhaitz landareak jarriko ditugu partikularren aportazioekin. Ekonomikoki orduan garaiak ez dire hainonak eta horregatik oso kontentu gaude, jende askok, elkarte, enpresa, instituzio askok parte hartu dutelako, eta gero grabazioen inguruan eta zein elkarrizketatu eta ze personaje eta zein aterako ziren, alde batetik lehenagotik elkarrizketatuak nituen, eta gero gure lan taldeak ere denen artean izan dugu, adibidez Pixel izan du da produktora eta Juantxo Sardon argazkilaria, Mikel ere bai edizioan eta maketazioan ibili dena, Jon Maia bersolaria izan du da zuzendari, eta berak ere lehenagotik albaolaren inguruan eta egurraren mundua ezaguna zeukan, berak bere puntu artistikoa eta ematiko aukera ere izan du dokumental honetan, eta denen artean elkarlan hori eramanez, Imanol honin arte enpresakoak ere komunikazio kanpaina eta aurrera eraman du, eta denen artean azkenen izan du da lan talde baten proiektua. Beraz, lan talde polita osatu duzu ez, eta horrek ere laguntzen du gero emaitzan ikusten delako. Hori da, gainera proiektu hauek hori dute ez, bakoitza mundu desberdin batetik heldu da, eta ikusentzunezko profesionalak, Juantxo, Mikel, Itxaso eta beste batzuk, esperientzia handia daukate horrelako ikusentzunezkoak egiteko, zineman, telebistan eta horrela. Eta gero nire aportazioa gehien bat izan du da, egurraren inguruan neukan ezagutza, testigantzak eta lanbide profesionalen inguruan, enpresaren etorkizunariko begirako mezuak eta hori txertatzia. Eta Jonek etzun lan erresa, ze azkenen ni konturatzen naiz ere helburu asko dituzunean proiektu batean oso zaila izaten da denak batean txertatzea eta ordenak elkartzia, ez? Eta, saiatu gara denen aportazioak bertan izaten eta horrekin aurrera egiteko aukera izan du ginen. Elkarrizketatuei dagokionez, zer izan dira Euskal Herri mailan egurraren lanbidearekin zer ikusia izan dutenak? Alde batetik, Euskal Herriko hainbat lanbide izan du dituzten personaiak izan du dira,
Baina gero egurraren eta jargiaren ustezko eraginan ikerketa horretan hasi nintzenean, izan duen aukera Suizako ikerlari batekin kontaktatzekoa. Bera Biel Suizako Unibertsitatean irakasle eta ikerlari dago, eta Suizara ere joan gara hango unibertsitatean, lan asko egiten dutelako egurra eta egurrak eraikuntzan daukan abantaila eta doaiaren inguruan ikertzen, ez? Eta gero beste Hego Ameriketako Jairo Restrepo mendi ingenieria, ez agronomoa den beste ingenieri batekin ere, izan du ginen aukera, biek Suizako Ernst eta Jairo Restrepo nera Euskal Herrira etorri ziren lehen urtean, eta beraiekin egin genuen lehendabiziko grabazioa. Eta gero nire atxekin, Txamoniz eta Leskarroz bera mendi estazioak eta mendiak garbitzen ibili zen tokira bueltatu ginen, hainbeste urte pasa eta gero, eta kanpoan ere egin ditugu grabazio batzuk, eta kanpoko adituekin ere parte hartu dugu. Oso, zer ikasi duzu dokumental hau egiten? Ikasi asko, ze ikusentzunezkoaren mundua erabat ez ezaguna nun, eta gero oso politia izan du da, azkenen pentsatzen dut bihotzetik ateratako proiektu bat dela, ez? Eta horrelako pertsonaiak eta beraien bizipenak eta beraiek nola emozionatzen diren ikusteak, beti bihotzan ere zerbait eukitzen dizu, ez? Orduan, profesionalki, erabat ez ezaguna nulako mundu hau, asko ikasteko aukera izan dut, baina arlo personalean ere, asko. Alde batetik, atxekin izan duten lotura hori, hainbeste urte pasa eta gero, Suizako ondora joan, Fraintziko Alpetan berarekin ibili, bera mendia garbitzen ibili zen tokietan, gaur egun ikusita ze eski estazioak dauden, eta beraiekan ibili zirela mendi horiek garbitzen, ez? Berak lan egin zuen zerrategian, hango familiekin, egun batzuk pasatu ginu zen, eta azkenen emoziozko momentu asko pasatzeko aukera izan dugu, eta ikasi, eta ikastez aparte, beti eramanen dituten sentimentuak ere, horra izanen ditut. Oso, aipatu diazu, zure lanbide azken finean ingenieritza irakaskuntzarekin lotutakoa dela, ez dauka inolako zer ikusirik ez, zinemagintzarekin, nola ibili zara mundu honetan barneratuta dokumental bat egiten. Pentsatzen dute ikasteko aukera asko izanen zenuela. Ikasteko aukera asko eta batez ere profesional asko izan du ditutelako ondoan ere ez. Alde batetik Pixel ekoiztetxea, beste aldetik Jon Maia zuzendari bezala, beste alde batetik ere Imanol Oninarte enpresakoa komunikazioa eta eramanduna. Eta askotan telebista ikusten duzunean eta dokumental bat edo pelikula bat zineman ikusten duzunean ez, ordu bat, ordu terdi pasatzen duzu hori ikusten, baina gutxi dakizu horren atzetik zer dagoen, ez? Eta egia da, meritua handia daukazue, hemen ikusentzunezkoen inguruan eta zabiltzeten personak, eta batez ere ze profesionaltasun maila adierazten duzuen, ez? Eta kamera aldetik, dronan imaginak ere nola ikusten dian, eta zenolako baliabide dauden gaur egun, ez? Eta begietatik sartzeko nolako lana egiten duzuen, egia da oso handia dela, eta ikaragarrizko meritua daukazuela. Idea batetik edo elkarrizketa batetik, pantaila handiera eramateko egiten den lan horretan. Mila esker. Asko ikasi dut. Deneen edizio mailan, eta hortu asko sartu dituzu hor, gora eta bera, hitz hauek sartuko ditut, ez? Jon ibili da hor edizioan ere eta Karo, niretzako dena importantia zen, eta 200 gehiago ordu dire grabatutakoak, murriztu behar da. Eta azkenean ordu terdira hori murriztu behar duzu, ez? Eta dena sartu nahi ginen, ze
pertsona haueri ere gure omenaldia egiteko nahi horrekin, hainbat gauz esaten dituzte ez dakizkigunak eta oso aberatsak diren testigantza horiek asko kanpoan gelditzen dira. Gero etorkizunari begira ere, teknologia sartu behar da, ikerkuntza sartu behar da, enpresak gaur egun egurra nola lan egiten zen ikusita, hain urte gutxitan enpresak nola garatu dian eta ze teknologi berria sartu dian eta horri ere erakutsi nahi ginun. Eta zaila da esatea hau bai, hau ez, eta orduan ni baino gehiago beraiek izan du dire hor profesionalak. Zen eri dena importantea iruditzen zitzaidan, baina ezin duzu 4, 5, 6 orduko pelikula bat egin, ez? Eta hor daude, imaginak ordu askotan grabatuak, eta ondare bat egia da hor gelditu zaigula, eta etorkizunari begira ere, horiek aprobetxatzen ditugun, eta batez ere heziketa materiala, lanbide heziketarako eta unibertsitaterako eta gizarte mailan ere nik uste beharrezkoa dela hori ezagutaraztea eta hori erabiltzea. Euskarri hori hor dago eta nahi duenak erabili ezake, ez? Bai, eta batez ere testigantza horiek biltzen dituzunean, adibidez, bete etortzen zait burura Larrañaga Zerrategiko Aiona, ez? Eta bera kontatzen dizu, nola hasi zen 10 senide omentzian baserrian, eta mendira joaten ziren, egur zatitxoak eta hartzen zituzten saskian, eta gero egur hori saldu 10 laguntzeko etxean, ez? Eta persona horrek nola kontatzen dizun bere bizia nola izan du den, eta azkenean oain ikusten duzu 3. belaunaldiak ikaragarrizko zerrategia dauke Azpeitian, eta nola ez, horrelako testigantza horiek eman diguten aukera biltzeko eta zenbait jakinduri dagoen, ez? Nola egiten zuten, ze jaten zuten, eta gero pixkanaka beraien bizipenak eta lanari esker gaur egun noraino iritsi garen, ez? Eta Euskal Herriak egurraren inguruan zer izan duen. Osongi, zer da gehien deitu izuna atentzioa dokumental guzti hau egiterakoan? Hainbeste ordu grabatzen? Atentzioa deitu dit egia esan gauz askok, ez? Baina gehiena deitu diten atentzioa da nola azkenean galdu den gauz batetik nola txertatu dezakezun helburu batera eta personari edo beren bihotzera nola iritsi zaitezken, ez? Ze batez ere zinemaldiko egunean eta gero ere ezagunak dituzun personak etortzen zaizkizu eta batzuk izan du dire malkoetan zorionak ere eman dizkigutenak, ez? Eta hori oso polita da. Eta alde batetik zerbait barrenen ikutu dugun sentimentu hori ikuitzeko nola gai izan du garen, nik uste denetan hor geldituko nintzekela, ez? Eta atentzioa deitu asko, gero baliabide aldetik eta teknologia aldetik ere, zer daukagun, asko ezakit ikutu dit eta ez ezagunak ditun gauz asko ikasi ditut, baina gehien bat bihotzera iristeko sentimentu horrekin dituko naiz. Nun ikusi dezakegu Gutik Zura dokumentala? Gutik Zura alde batetik oain ja zinemaldian estrenatu eta gero, oain hasiko gara kulturetxeetan eta zinemalditan eta horrela jartzen. Eta orduan gure asmoa da ahalik eta gehiena zabaltzia. Eta edozein persona, elkarte, unibertsitate, ikasketa zentru edo degitzen digutenari, aukera ematen ari gara, beraien kulturetxeetan, edo zentro teknologikoetan, edo zinema aretoetan, eta ikusteko. Eta gero, esan beharra dago ere, ETBek kolaboratzen dula, beraien diru laguntza ere lortu dugulako, eta oain egiten dugunean difusio kanpaina hori,
ETBek ere eskainiko du, eta zenbat eta urrutirago iritsi, gure asmoa hori izan litzeke ez, ahalik eta gehiena zabaltzea. Oso ongi, Mari Jose, mila esker, Xala telebistan izatagatik, zorionak egindako lanagatik, eta gonbidatuta zauden zuenean parte hartzera. Eskerrik asko zueri, gonbidatu egonegatik. El hacer fuego autónomo es el gran descubrimiento, el gran avance de la humanidad. El fuego no solamente sirve para ahuyentar a las fieras, para protegerse del frío, sino también para iluminarse y también para preparar los alimentos, a base de ponerlos sobre una placa, sobre una arrilosa. Zuzen, etxeko bihotza, haren ingurure itzen ginen. Gizona aurretik jekitzea tokatu eta zue itzalie bat zen, oindibizeko bat zen, hartu zile bat zarretek, han jarriko zen zue ikentzen leku harta behire, oinetako jatzen. Beti, zuare bazun zerbait, zue bakarra baino gehiago. Eman! Pasko bezperan, pasko lameten, gabeko amarretan, zu berrie. Elizatarin nintzen zen. Eta jotzen zen ardan gaiekin. Eta... Pagoak izaten doi, ardan gaio izatzen izango zuen. Eta ardan gaiekin joan da, zu hartatik hartzen zinuen. Eta berseria askotatik etzen joten, eta biltzen zinen, zu berrie partitzen, eta maiten zizen propina, eta potzik biltzen zinen. Goizen jeke, eta urte guzin, emakumen aurrenako lana zue biztu. Zue biztu, eta banabarra, eltzea martxapatu. Eta gizona, ugulure. Zutako horremotzu erdo, hilberrin. Pau hau aldin bada, beti hilberrin. Hilberri hau enten ditukute, Hilberrin, reciente. Hori da. Eta aritze baldin bada berriz hilberan. Aritze, beti hilberan hilberan da. Paua, gazaine, urritze, elorrie, hilberrin dena, hilberri batea itena. Hoi hilberrin sekoak eta ide. Eta hilberrin botatzen badituzo, sekatu ite ide gaina. Eta zuritu, materiala tako behar bazore, hilberri moto behar da hori beti. Aritze berriz aldero ez da. Aritze hilberri motatzen balduzo, beztu iten da.
all over the world, they have similar traditions linked to the moon and to the sun. I was persuaded that there must be a correct, a valuable core of truth and of reality in these old traditions, which were criticized as superstitions. But it has nothing to do with superstitions. It's techniques. The evening is coming, the night is coming, and at the moment we don't know where the moon is and in what phase it is. But if you are on the seashore and you look at the sea, and then you see that the sea is breathing day and night. There is the tides. Every day, 2 times, every night you have the tides, which are coming, which are going. And in fact, it is the same for a forest. Cuando se pierde la referencia de los sabios, pues el conocimiento desaparece. Mi abuelo decía, hay que levantarse con el sol y descansar cuando el sol se va. Porque hay otro mundo que se despierta y amanece y se levanta con la luna. Entonces la pregunta es, ¿quién duerme y quién despierta? Y la luna es eso, es el anuncio del despertar a quien le pertenece la noche. Porque para esa noche es un sol nocturno. Antiguamente se decía que el conocimiento se transmitía de manera oral. Eso es verdad. Pero en el momento que comencé a ver que la violencia y las ciudades comenzaron a erosionar el conocimiento, la transmisión oral desaparece. Hizkuntzak sortzen dira, jendarte batek dakan premi komunikatibo batetik, ezta? Eta premi komunikatiboik, orain dela, ez dakitzen bat milaka urte hizkuntza sortzen nahi danean, dia jatenak eta oinarri, gaur egun oinarrizko jotzen ditugunak, ezta? Janaria, edaria, energia, berua, argia, sua. So this was an old wisdom to feel that, to observe that on the trees. This breathing of the trees, it's like a heart which is pulsating. When you cut the trees, then you use their structures, the skeleton of the trees, as wood. But it's like human beings. They are much more productive during the life than just as minerals after death. Guk zuhaitz bat ikusten daunean, zairua behi da dago, baina lurrean barrun ere beste zuhaitz bat dago, ez da? Gu hor gaude tartian, ez? Horren hor, hizkuntzak ematen du, arkitektura bat buruan barruan, gauzak ulertzeko, ikusteko, interpretatzeko, eta orduan, hori, netzako klabia da, toki batian hizkuntza bat bertan sortutako hizkuntza batek jarraitzia bertan, horrek ematen digu. Errestasun bat, ez? Gauzak ikusteko eta interpretatzeko. Aizkoran, txiki handik, atxekin da mendire etorri, eta aizkoran, baina beste lola publikoan aitzeko ez. Mendire etorri eta atxeri laundu, istorraman martzenen, hortan. Aizkoran ahtan eurre botatzen launtzen da hori izan dudu. Baserriko lan klase guzita aldatu gaitea, hori da. Txikitandik hortan hartzen baza, ez itzentza eta irizmutazo, ez zanekatzen. Zoriontzuek, izugarrizko histori politiek izaten ziren. Bate beste hilauntzen, eta hori. Errakusten, emakumeke bainula, potentzia bainula. Gizona bazela, omestez, baina pixkoa bai. Hori izaten zen. Fantasi hori. Bentara noa betatik nator, bentan ere gogua, hango arrosak krabelinetan hartu eta morilua. Zuk ederretan ikalantetan, zuk ederretan gogua, ederretan den galantena da, Juancho presentekoa. Los países que son más accidentados
y tiene mucha más dificultad el clima, hay más hospitalidad y más humanidad. Eso he visto en todos los lugares y eso no es diferente aquí. Y yo siento aquí que hay un abrigo, hay solidaridad entre la gente. Yo veo más arraigo aquí, más tierra, ¿no? The Basque people have a secret of energy and courage. And I hope that in the next times I will find out what this secret is. Or maybe you can help me to find out what the secret of the Basque people is. What is your secret? Iruñan La Cabaña desguazeak berme osoko eta konfidantzazko ordezko piezen salmenta. Behar dituzun pieza guztiak aurkituko dituzun. Ibilgailu bilketa zerbitzu eskaintzen dugu. Profesional eta langiletara autoen piezak debalde eramaten ditugu. La Cabaña desguazean istripu izandako ibilgailuen tasazio altuena eskaintzen dugu. Profesional eta partikularrentzat arreta personalizatua. Informa zaite 948-303-303 telefono zenbakian. Laktu jogurta, astindu eta edan. Orain ere, laktu jogurta gaingabetua, 100%! Gorritxon atsedenerako sistema hoberenak eta loaldi egoki batendako beharrezkoak diren produktuak aurkituko dituzu. 40 urte daramatzagu punta-puntako materialak eta marka hoberenak bezeroaren eskura jartzen. Deskansatzeko sistemetan aditua gara, sofak, koltsoiak, somierrak. Hurbildu eta eskuzabali jasoko zaitugu. Iruña, Gorritxo. 1960tik Estafeta kalean Bodegon Sarria. Era guzietako kazuelatxoak, razioak, iberikoak, pintxoak. Berrogeita urte Iruñako Aldezarrean, Bodegon Sarria. Ardiarana gaztandegia, Bertizarana Bailarako mikroklimaren eraginpean ondotako gaztak, Kamiku eta Ardiarana. Gazta ona maite dutenentzako zapore usain eta testura ezin hobeagoko produktuak. Konsumitzaileen errastasunerako formato eta tamaina ezberdinetan komerzializatzen dira. Ardiarana gaztandegia Legasan, ahaztutako zaporeak berreskuratuz.
Worship is
va.
Eta hauxe izan da dena gaurkoz, eskerrik asko Maria. Baita zuri ere, Larraitz. Arratsaldona pasa. Berdin, baduzu planik gaurko? Bueno, zerbait egingo dugu ez, osteguna izan da, eta ja asteburu agertu egonda, zerbait aterako da. Iruñan gainera badu nahiko ospe handia juebintxo horrek, ez, tabernetatik jende pila. Bai, honekin ematen du pixkat, pereza gehiago, baina, bueno, ikusiko du. Oso ongi pasa. Bai, zuk ere. Eta zuei ere eskerrik asko zuen arretagatik, eta bihar arte. Agur. Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Gorritxon atsedenerako sistema hoberenak eta loaldi egoki batendako beharrezkoak diren produktuak aurkituko dituzu. 40 urte daramatzagu punta-puntako materialak eta marka hoberenak bezeroaren eskura jartzen. Deskansatzeko sistemetan aditua gara, sofak, koltsoiak, somierrak. Hurbildu eta eskuzabali jasoko zaitugu. Iruña, Gorritxo. Ardiarana gaztandegia. Bertizarana bailarako mikroklimaren eraginpean ondotako gaztak. Kamiku eta Ardiarana. Gazta ona maite dutenentzako zapore usain eta testura ezin hobeagoko produktuak. Konsumitzaileen errastasunerako formato eta tamaina ezberdinetan komerzializatzen dira. Ardiarana gaztandegia Legasan ahaztutako zaporeak berreskuratuz.